Gabiriko Ralespreina 2008ko denboraldiaren estreinekoa, automobilismo denboraldiko lehenengo proban ikaragarrizko ikusmina sortu da, batez ere Gorka Apalantza Subaru World Rally Car batekin bertan agertu delako animatzaile garrantzitsua izango da 2008ko denboraldian etzitzaion estreinekoa ongi atera, baina lasterketa dotorea egin zuen iraun zuen bitartean. Kontua da ikusmin handia sortu zuela lasterketak. Derecha 10, cierra 750. Izquierda 6, larga 3. 100. Hor Santi Artetxe eta Sandra Fernandez azkenean lasterketaren irabazleak izan ziren. Lehenengo bi erlojupekoetan Gorka Apalantza baino 21 segundu atzerago geratu ziren, baina hirugarrengoan Gorka Apalantzak martxa aldagailua puskatu egin zuen, eta jakina lasterketa ez da irabazten, hairiketa azken metroa bete arte. Zur jokatuz, lasterketan erregulartasun handi zibilita eta askotan ematen duena baino azkarrago ibiliz, Artetxe eta Fernandezek lasterketa irabazi dute, liderrak dira berriz ere, sasoi bete-betean daude, kotxea puntuan dute, neurria hartuta, eta hauei irabaztea, ez da ez lan erreza. Hor bigarrenak, Ramon Apalantza eta Nekane Urkola. Hauek ere, semearen martxari jarraitu ezin da, Artetxe eta Lujuarekin borrokan izan ziren. Azkenean, Lujua eta Txiki Burgos mendean hartu zituzten, baina Artetxe eta Fernandezek baino 2 segundu eta 85 ehuneneko gehiago behar izan zituzten. Ez zuten ez, lasterketa makala egin, lehenengo erlojupekoan Artetxek baino 2 segundu gehiago, bigarrenean beste 2 galdu zituzten, eta hirugarrenean bat errekuperatu zuten, berreskuratu zuten. Guztira beraz, ia 3 segundu, 2 eta 85 azken sailkapen nagusian, eta bigarren postua, txapelketako bigarren postua bide batez. 25 punturekin, Artetxek 32 ditu sailkapen nagusian. Hor Xabier Lujua eta Txiki Burgos, lehenengo erlojupekoan 3 segundu motelago ibili ziren, espero zitekeena baino motelago, hurrengoetan probak egin eta denborak desente hobetu zituzten. Lehenengoan errepidea garbiagoa zegoen, hurrengoetan ordea zikinagoa, eta beraz denbora okerragoa egitea espero zitekeen, baina markak hobetu zituzten, kotxearen portaera hobetu zuten, eta azkenean 3. postuan bukatu zuten, Ramon Apalantzak baino segundu erdi bat gehiago galduta. Hor Joseba Zapirain eta Borja Aguado. Joan den urteko Onjarbiko Rallyespreinaren ondoren, lasterketa bakar bat bera ere korritu gabe, Joseba Zapirainek etzeukan lasterketa erritmoa hartuta. Lehenengo metroetatik berehala ikusi zuen, ez zuela bere egunik onena, aleginak egin arren. Kontua da azkenean, 4. lekuan bukatu zutela, irabazleen gandik 8 segundu eta 35 ehunenekora lasterketaren aurreko asteartean kotxea konpondu berria jaso zuten, eta ia probarik egin gabe agertu ziren Gabirian. Eta jakina, erritmoa galduta batetik eta kotxearen puntua oraindik lortu gabe bestetik, ez dago askoz ere gehiago eskatzerik. Gustura bukatu zuten Jose Labaka eta Aitor Rotaegi. Aitor Rotaegi iloba eskubiko eserlekuan zeraman azpeitiarrak. 5. bat ere arazorik gabe, iazko denboraldia bukatu zutenetik ona kotxeari aldaketarik egin gabe eta hobekuntzarik egin gabe, sendotasun handia eta horrelakoetan bisi-bisi ibiltzeko moduko kotxea. Irabazleen gandik 22 segundura, aurrekoak Joseba Zapirain eta Borja Aguado harrapatu ezin da. Hauek 14 segundu aurretik geratu bai ziren. Eta ondorengoak, Inigo Alustiza eta Julio Muriedas, 16 segundu okerrago ibili bai ziren. Jose Labakak aurten ere erregulartasun handiko lasterketak eta txapelketa egitea espero du. Horra hor Inigo Alustiza eta Julio Muriedas. 6. azken sailkapen nagusian lasterketa ikusgarria egin dute.
Ingurumaria ongi ezagutzea garrantzia handiko kontua dela diote. Inigo Alustiza bertan ibilitakoa da askotan, bertakoa hain zuzen ere, eta jakina hori igarri egiten da. Kotxearen motorrak bat ere arazorik ez dio eman, kotxearen portaera gero eta hobea izan da, kilometroak aurrera egin duten neurrian, eta lehenengo txandan 5 segundu motelago ibili badira ere, hurrengoan hobeto ibili dira. Hor, Pedro Zubizarreta eta Rodolfo del Barrio kolindresko bikotea. Aurten Pedro Zubizarretak Euskal Autonomia Erkidegoko txapelketa osorik lehiatzeko asmoa dauka. Gabirian behintzat agertu zen eta ikasberrin ere parte hartzeko asmoa du. Kantabriako lasterketetan ezpaita ibiliko. Motor berria atera zuen Gabirian, iaz denboraldiaren erdi inguruan apurtu eta korri egin gabe ibili baitzen, eta gustora geratu da Gabirian ikusitakoarekin. Hor Xabier Alustiza eta Xabier Altube. Kotxe honentzako errepidea, okerra, makurra, estua eta kotxe bizientzako aproposa denez, lasterketa dotorea egin dute. Hauek ere ingurumaria ederki ezagutzen dute. Ondo baino hobeto. Hirugarren txandan arazoak izan da, aurrekoetan baino 12 segundu gehiago erabili dituzte. Alegia, arazoiek tartean izan espalira, seguruena sailkapenean postu hobeagoan bukazezaketen. Hor Luciano Arrabal eta Emilio Martínez, Txemi hain zuzen ere. Espainiako txapelketan 4 lasterketa egin dituen kotxe berriarekin agertu dira Mitsubishi Evo 9, eta 4 lasterketa horiek kotxe horrek Txus Purasen eskuetan egin ditu. 3 podio eta 4. postu bat izan dira emaitza honenak, eta mundu txapelketako lasterketaren bat ere egindakoa da. Oso ongi prestatutako kotxea, neurria hartzeak galtza betelan eman zion Luciano Arrabali, izan ere lehenengo txandan irten eta handi gutxira, larri ibili baitzen, poliki-poliki. Lasterketak aurrera egin zuen neurrian, kotxeari neurria hartu zion eta hobe bukatu ahal izan zuen. Azkenik, Mario Pérez eta Mikel Cano 10. postuan azken sailkapen nagusian, erregulartasun handiko lasterketa egin zuten. Kotxe hau horrelako errepideetan, Xabier Alustizaren kotxea bezalaxe oso ongi moldatzen da. Arina, bitxia, azkarra, eta beraz oso lehiakorra. Maila desberdinei dagokienez, beste 2 aipamen egin beharrezkoak. Batetik Iñaki Sarasola eta Aritzu Sabiaga, bat mailako irabazleak azken sailkapen nagusiko 18. lekuan bukatu zuten lasterketa. Eta bigarren aipamena, Junior sariari dagokiona hain zuzen ere. Junior sarian, Xabat Arrate eta Gorka Antxustegi nagusitu baitziren, hemen irudietan dituzuen hauek. Eta hau da 2008ko Rally Springen txapelketako behin-behineko sailkapena, lehenengo lasterketa jokatu ondoren. Espero bezala, irabazlea lider berria da. Santi Artetxe 32 punturekin, Ramon Apalantzak 2. postuan 25 puntu ditu. 20 puntu Xabier Lujuak eta Jose Labakak berdinduta hauek. Inigo Alustiza 5. 18 punturekin, Joseba Zapirenek 16 ditu. 13 Xabier Alustiza eta Mario Perezek, Luciano Arrabalek eta Iñaki Sarasolak 12 dituzte.